Kaixo lagunak, zer modu zarete? Gaur bideo berezi bat daukat zuentzat. Gaur takoei buruz hitz egingo dugu. Nola babesten dituzte pilotariek bere eskuak? Takoekin. Eta zer dira takoak? Pilotan aritu zaretenok oso ongi dakizue. Zer diren takoak? Badakizue goi mailan ezin dela takorik gabe esku pilotan jokatu. Baina aldiz telebistaren bitartez ezagutzen duzuenok kirol zoragarri hau, agian zalantza batzuk izan dituzue. Pilotariak, eskuak espadarrapoz bete-beteta dituztela ikusi dituzue pilotaleku askotan. Eta gaur, bideo honetan, hori azaltzera etorri gara. Lehenik eta behin materialaz hitz egingo dugu. Material garrantzitsuena espadarrapoa da. Segurazki, egunkarietan ere ikusi dituzue askotan argazkiak, ez? Pilotalekuen, aldagelen argazkiak eta pilotariak handaudenean, horma guztiak, mailak, espadarrapoz beteta. Espadarrapo da gehien erabiltzen den materialak. Espadarrapoak zer egiten du? Tako guzti hori uniformidade bat eman eta eskuan ongi itxasi. Tako hau da, espadarrapo hau da, leukoplasta da, erabiltzen den espadarrapo normalera. Egia da, beste espadarrapo mota batzuk ere badaudela. Adibidez, espadarrapo txuria ikusiko duzue lasoren eskuetan edo zabaletaren eskuan ere bai, pixkat gogorragoa dena. Eta takoari gogortasun eman nahi zaionean, orduan erabiltzen da espadarrapo mota hori. Gogora ezazue. Gero eta tako gehiago eskua babestuago dago, baina gero eta tako gehiago ere bai kontrola galtzen da eta pilota gutxiago ateratzen da gure eskotik. Horregatik, naiz eta historian zehar, materialak eta asko aldatu diren, oraindik ere, artisautza moduko bat da takoak egitea. Bakoitzak bere modura egiten ditu eta momentu hori, takoak egiten den momentu hori, oraindik mantendu egiten da. Ordu bat, ordu terdi kostatzen da pilotalekuetan takoak jartzea, entrenamendu bat baino lehen edo partida bat baino lehen jartze dute pilotariek, badakizutenak elkarrekin daudela solasean aldagelan, eta ritual moduko hori oraindik mantendu egiten da pilota profesionalean ere bai. Hori da, gehien eskertzen den gauzetako bat, mundu horretan sartuta zaudenean, azte momentuak eman dizkiguten horrelako tako goiak jartzeak eta aldagelak. Bigarren materiala moko berdea da, hauxe da. Hemen dudan hau, badakizue, honek egiten duena da takoa espadarrapoa eskuan ongi itxastea, naiz eta beste modu batzuk ere badauden takoak eskuan ongi itxasteko, batez ere kaioan arazoak dituztenak eta eskuetatik asko izerditzen dutenak, batzutan resina erabiltzen dute, baina normalean moko berdea da gehien erabiltzen dena. Bi aldetatik itxasten duen, itxasten du, eta hau da lehenbizi jartzen den gauza gure eskuetan. Takoak jartzeko garaian garrantzitsuena zer da? Almohadillatxoa, takoa berez deitzen zaiona. Eta zer da takoa? Hemen ikuste dituzuen almohadillatxo hauek. Kolore diferenteak dituzte, hauek dira normalenak, eta bakoitzak gogortasun desberdina dauka. Orduan pilotariek normalean bata eta bestea jartzute bataren gainean bakoitzak bere erara moldatu alizateko takoaren gogortasuna. Egia da ere bai, Errioxan sortu zela duela urte batzuk, tako mota desberdin bat, berezi bat, pixkat gogorragoa, eskua gehiago babesten zuena, pilotaren kolpea hobeto distribuitzen zuena esku osoan zehar, eta hauxe da, hementxe dudan hau, gero hau bakoitzak berera mozten du, eskuan ongi jarri ahal izateko. Nire esperientzia zein da, niretzako gogorregia zen, baina pilotari asko ikusi ditut tako mota hau erabiltzen. Gehienetan ere bai, gero beste tako agian biguinago bat jartzen zaio goian, pixkat kontrola handiagoa izateko. Beste material bat dago oso garrantzitsua dena, eta asko aipatzen ez dena, eta tensoplasta da. Hau da, benda moduko bat, eta normalen hau erabiltzen da takoetan konsistentzia emateko. Takoaren gainean edo behan ere jarri daiteke, eskua gehiago babesteko edo pixkat takoa ere pixkat goxoago egiteko, uniformeago egiteko,
eta beste material garrantzitsua da. Eta azkeneko materiala, esponja, badirudi tontakeri bat dela, baina material honek garrantzia handia dauka. Batez ere pilota profesionalean. Tontakeri bat dirudi, baina orain ikusiko duzuen bezala, tako guztiak ez dira berdinak. Badirudi tako hau uniformea dela, baina sekretu asko ditu takonek. Hementxe ikusiko duzue, hemen duela zulo txiki bat, eta hementxe beste zuloa. Azkenean, zer da tako hau? Tako hau bera da. Zer gertatzen da? Pilotari askok arazoak dituztela eskuetan. Molestiak askotan kronikoak ere badira. Eta zer egiten da eskua babesteko? Takoa egiten duzunean, zulotxoa egiten duzu mina dukazun tokian, eta orduan pilotak hor ez du joko. Baina zuloa bakarrik ez, zuloa bete egin behar da. Eta nola betetzen da? Aipatu dugun esponjarekin. Esponja sartzen da, goian espadarrapoa, eta orduan tako uniformeak lortzen ditugu. Zuloaren gainean ere bai, txapa txiki bat jarri daiteke, eta txapak egiten duena da, takoa babestu. Baina txaparen gainean, gogora ezazue beti espadarrapo asko jartzea, tensoplasta, edo bestela, txapa bi takoren artean sartzea. Zergatik pilotak txapa zuzenean jotzen badu, kontrola ikaragarria galduko dugu gure pilotakadetan. Takoen ordena, nola da takoak egin behar ditugunean, zein da takoen ordena? Lehenik eta behin moko berde hartzen dugu, ongi txasteko, gero espadarrapoa, nahi dugun espadarrapo bezain beste. Espadarrapoaren gainean batzuk tensoplasta jartzen dute, beste batzuk zuzenean takoa. Guk gaur takoa jarriko dugu zuzenean. Takoa jartzen dugunean, ongi mozten dugu, gogora ezazue takoa ongi moztea, lodiagia bada, ezin izango dugu eskua ongi itxi, eta orduan kontrola galduko dugu, eta deserosoago jokatuko dugu pilotan, eta aldiz, takoa motzegi geratzen bada, gure kolpea, takoaren ertzak egingo du gure eskua mindu. Takoaren gainean, aipatu dugun bezala, zulua egin dezakegu edo ez, eta zulurik ez badugu, gainean tensoplasta edo espadarrapoa, eta hauek izango dira gure takoak. Orain trikimailu txiki batzuk kontatuko dizkizuet, edo sekretu txiki batzuk zure eskua gehiago babesteko. Batetik, gure atzak, batzuk lotzen dituzte, gure atzak lotu alditugu. Gure atzak lotzen baditugu, zer gertatzen da? Pilota gutxiago sartuko dela, babestuago dagoelako, baina egia ere bai, batez ere aurrelariek arazoak dituztela, pilota kontrolatzeko garaian, aurrelariek asko jokatzen dute bere atzekin. Hau da, pilotari angelua ireki nahi duzunean, pilotari abiadura handiago eman nahi duzunean, atzekin jokatzen da asko. Eta lotuta badituzu, zailago da. Horregatik, atzaka lotu behar badituzu, lehenagotik entrenamendu batzuk egin, pixkanaka ohitzen joateko. Bestetik, atzak ere, horizontalean lotu ordez, eskura lotu aldira. Hau da, atzera atzak ez egiteko jotzen dugun bakoitzean, aurreraka lotu alda, eta orduan pilota gutxiago sartuko da gure eskuan ere bai. Eta azkeneko trikimailua oreka mantentzea dela. Hau da, zer nahi dugu? Eskua babestu edo abiadura handiagoa eman. Orduan pilotariek zer egiten dute? Oreka. Segurazki eskua ongi dutenean tako pixkat gutxiago jartzen dute, eta eskua gaizki dutenean gehiago babestu. Baina orekan dago sekretua. Zuen antzera asko probatu, tako asko egin, eta orduan asmatuko duzue zuen ametsetako takoekin edo zuen tako egokiagoekin. Hau izan da dena, lagunak, bigarren atal bat ere izango dugu bideo honetan, lehen mailako pilotarien takoak aztertuko ditugu eta ikusiko dugu bakoitzak nola jartzen dituen bakoitzaren sekretuak ikusiko eta aztertuko ditugu. Hementxe izanen gara, eskerrik asko izateagatik.